sexy. Pero es que justo para ti pasa y le digo, ¿sabes? Verá que un tipo, un duartaco, ¿ves? Pasó mágico con la idea, es más tenzuela. Esta pasó mágico con Janaria, más tenzuela. Recate, es tenzuela, verá de mi amor. Cuando va a tu si amas su, está su. Zergatik nahi duzu ni zurekin ikastolara joatea. Eta urkiko badakizu ze esan zion? Ba, oe, oin bidi emateko. Ze, zuzain polita, mundu guztiak, nire laguna izan nahiko da zurekin egoteko. Orduan adar bakarrak dira esan zion, bantxo, zut bene benetan nahi duzuna lagunak dira. Eta horretan lagun zaitzake. Eta bota zuen irrintzia, eta orduan hasi ziren, etorri ziren maitagarriak, horra xenil zela zuriz jantzitako maitagarriak, etorri ziren berriz ere iratxoak, nomoak, etorri ziren munduko animalia guztiak, elefanteak, dorbokak, baleak, jirafak, ulako xentxigurri txintiak, etorri ziren txintxak, txokiak, eta guztiak ere hasi ziren, punka punka, punka ka, punka punka, bilbiri, bihotza, bihotza, bumpaka, bihotza, bihotza, pirrika, bunka, bunka, bunkaka, bunka, bunka, pirrika. Ei lagun, zer duzu, ei lagun, jakin zazu, bihotzak sentitzen dakiela, burua jakin ezin duena, burua jakin ezin duena, bihotzak sentitzen dakiela, bunka, bunka, bunkaka, bunka, bunka, pirrika, bunka, bunka. Punkaka, zuen esan punkaka, eta zuen pipirika, ados? Benar? Punka, punka, punkaka, punka, punka, pipirika. Biotza, biotza, punkaka, biotza, biotza, pipirika. Punka, punka, punkaka, punka, punka, pipirika. Oso, ondo, eta horosek kantuan, ederki asko pasazuten gaur